Leotolde, Olga de Dios. Liburu hau egiteko 3 kolore erabili ditut, ondoko hauek. Eta 3 lagun marraztu ditut, honela deitzen direnak. Tuto, Katalina eta Kasper. Garrantzitsuena falta zaigu. Leotolde. Gaur, gure adiskide Leotolderen etxean basatuko dugu arratsaldea. Inork erantzuten ez digunez, haren etxean sartuko gara. Leotolde, Leotolde, gure laguna bazter guztietan bilatu dugu. Gure adiskide Leotolde oso handia da. Ura ezin da edozein tokitan ezkutatu. Non egongo da, galdetu diogu geure buruari. Gogoko dugu Leotolde bizitatzea. Bere bidaien istorio itzela kontatzen dizkigulako beti. Leotolde armairuan ote dago? Zabal dezagun armairua. Harrigarria, Leotolderen armairua dinosauros beteta dago. Katalinak proposatu du sartzea eta lagunaz galdetzea. Dinosauro hauek oso simpatikoak dira. Gure adiskide Leotolderen bila gabiltzala azaldu diegu. Eta ura handia eta biribila dela. Dinosauroek Leotolde ikusi dutela diote, baina jadanik ez dagoela hor. Tiranosaurosek haren oinatzak erakutsi eta gurekin dator ura bilatzera. Dinosauroen parkea gurutzatzean, Tiranosaurosi azaldu diogu Leotolde oso alaia dela. Dinosauroen parkearen amaieran sirenen hondartza dago. Nik onaino lagunduko dizuet, dio Tiranosaurosek. Bai hondartza divertigarria. Leotolde hemen ote da? Sirena gitarristak zera galdetu digu. Leotoldek gaizki abesten du? Bai, penagarri, erantzun diogu. Orduan, sirena guztiek gogoratu dute. Leotolde hemen egon zan abesten. Eta gero, uhartera joan zan igerian. Nahi baduzue, haraino lagundu aldizuet, proposatu digu sirena tatuatuak. Uharterantz igerian goazela, burura datorkigu Leotoldek pentsatzen duena dioela beti, eta hori oso gustoko dugu. Sirenak kantu bat entzun eta zerbait handia sumatu du hurbiltzen. Zatozte, baliteke zuen lagun Leotolde izatea. Entzun dugun kantua baina, aldimaleko balea baten azan. Gure adiskide Leotolde ikusi alduen galdetu diogu. Jan egin ote dut, dio baleak zalantzati. Nik gauza asko irensten ditut nahi gabe. Honena, zuek jatea izango da, eta hola, barruan bilatu halko duzue, proposatu du. Kasperri ezaio ideia ona iruditu. Baleak orduan argitu digu, logaletzen denean bere barnetik irten halko garela. Erabaki dugu baleak jangaitzan ustea, Leotolde bilatzeko. Zenbat gauza dagoen balea honen barruan. Gauza hauek nolatan daude hemen? Bila eta bila aritu gara, baina ez dugu Leotolde aurkitu. Baleari gainera, ez zaio logurarik etortzen, eta orain ez dakigu nola atera. Orduan baleak proposatu digu ardiak zenbatzea. Ardiak zenbatu eta zenbatu ibili gara. 1, 2, 3, 4... Eta 59. ardira heltzean, balea logaletu eginda. Eta arrauzi egin du bere ozarra zabalduz. Lortu dugu, irten gara baleatik. Olatuen bultzadarekin, sirenak lehen aipatu digun uharteraino iritsi gara. Itsasertzean, atzeden hartu bitartean, ardiek kontatu digute uharte hau oso aspergarria dela. Dagoen gauza bakarra, itsasargi altu bata.
erakutsi aldizuegu, esan digute ardiek. Berrogeta bederatzigarren ardiak azaldu digu itsasargi hau ipuina maierako itsasargia deitzen dela. Igo behar dugu oiukatu du Tutok. Zergaitik, itsasargi honetan ez dago igo gailurik, diote Katalina Kasperrek eta berrogeta bederatzi ardiek. Ara, ipuina maierako itsasargia deitzen badiote, ziur hangoian azkenean Leotolde aurkituko dugula, esan du Tutok. Tutok igotzeko gonbentzitu gaitu. Ardiek nahiago dute behan gelditu. Mila eskailera maila igo ditugu. Dena ikus dezakegu hemendik. Eta egiaztatu dugu Leotolde ez dagoela. Iluntzen ari duenez jaistea erabaki dugu. Oso arratzalde zirraragaria izan da. Leotolde aurkitu nahi genuke, dena kontatzeko, ilargiak ura gogoratzen digu. Eta Leotolde ilargian balego? Esan dugu txantzetan, baina orduan... Txakurreme astronauta bat azaldu da, eta proposatu digu Leotoldoren bila ilargira joatea. Ez dugu zalantza izpirik ere izan. Espazioa zeharkatu dugu edizarrasko ikusi, bidaia zoragarria izan da. Ilargira iritsi gara, baina bertan ez dago ezertxo ere. Nork lagundu aldigu orain Leotolde aurkitzen? Zerbait bururatzen? Ideia bikaina etorri zaigu. Ipuina hau amaitzen ari denez, eta gure adizkide Leotolde aurkitu ez dugunez, pentsatu dugu zuk lagundu aldiguzula. Bai, zeuk. Ura nolakoa den badakizu. Haren etxea ikusi duzu, eta badakizu Leotolde handia dela, biribila, alaia, gaizka abesten duela, pentsatzen duena dioela beti, eta kolore askotakoa dela. Zuk lagundu aldiguzu bidaia honi amaiera emoten. Marraz ezazu Leotolde. Mila esker Leotolde aurkitzen laguntzeagatik.